Urte asko dia, agertokira lehenengo aldiz igo zenetik. Eraso eta oso taldiekin 8 disko kaleratu ditu eta bakarka sinatuta 2 disko ere baditu. Enarak itzuli dira 2019an argitaratutakoa eta Leiotik mundura izenekua bestia. Otsailean argitaratu hauen azken hori, azal koloretsua dauka, baina minetik sortutako 8 kantu propio batzen dituela dio berak. Gauza intimoak kontatzen dituela batzuetan eta gai sozialei egiten dutzela tokia beste batzuetan. Beldurra, utxunea, alde egiteko nahia, lagunak, hori guztiei erreferentzia egiten dutzela gaineratuta. Otsailean kaleratu zeben bigarren lana, izan duzu jende aurrean aurkezteko aukeraik? Bai. Izan ditut hainbat kontzertu eta egia esan alde hortatik nahiko suerte jokiet, ze ez da erresa gaur egun, oinazia pixkat gehiago mugitzen, baina ez da izan erresa azkenengo hilabete hauek zuzenekoak ematia, ez da adibidez. 15 bat kontzertu edo izan ditut eta oso gustora egia esan, bai. Bakarlari moduan kontzertuak elotzia samurraua da, esango dut ez dakit, bitarteko gutxi haue bi erdielako, akaso? Baliteke baietz. Eta gaineze formatu horrekin edo, bakarlariko formatu horrekin edo, igarri dut igual, leku txikietan eta nola egon den denok eserita ikusten eta, ondo tortze zion, formatu horri, ezta. Baina bai, talde moduan jotzia bezala asko zailagoa dagoela gaur egun. Oain hasi da pixka mugitzen, oantxe hasi gara gauzak normalizatzen edo, baina, bai. Eta aurpegi ezaguna zara, urte asko daro jezu eta dudarik, musika kontuetan, bakarlari moduan egabitze berbetan, baina eroso taldeko kidebe bazara. Bai. Horrela unketan dau, aurpegi ezaguna izatiek? Leku batzutan, bai, igual ezagutzen dute nire ama taldea, eraso taldea, eta, igual pixkat hasieran igual harritu bezala egiten dira, holako musika intimista batekin edo, baina, gero nire ama taldeak ezagutzen duena ezagutzen nau eta registro guzti horiek betidanik izan ditut eta beste atetxo bat iriki dudana eta egia esan oso gustora nabilela, gustora nabil. Alde bisa gustatzen jatzu bakarrik eta taldiakin? Bai. Biak dira bien artean oso ondo konpontzen dira, nire ustez. Bai bakarlari eta bai taldearen beste faseta handi hori, ezta. Eta ze puntutan da oin, eraso? Hor gabiltzan ensaiatzen, ostegunero geratzen gara, zarautzen ensaiatzeko. Eta, pixkanaka. Hasi ginean pixkaten ensaiatzen, baina berriro gogatzen naiz itxizik gutela herri arteko zea. Eta horre ere geratu behar izan ginen, baina ja nizko hasi garela eta poliki, kantu batzuk ateratzen hasi gara, eta gustora, bai. Hastian behin esan duzu zarautzen baten zara? Ostegunero, dakau danako agendan inda eta gustora, bai. Eta beste, ez dakit, hastian zenbat alditzen, baina hainbatetan bai, hemen beste entzegu daukar badozu. Honetan igual asteburutan tortzen naiz, hemen nire Kobazulora, eta gero bai, bakarlari izan da ere, erreztasuna dakazu bakarrik etxian edo pixkat musikari zentzua ematen, baina hona etortzen ez beste gauza, beste ikuspegi batzuk ikusteko eta mikruaz eta lako detaile pila bat. Gonbidatuko gaituzu, Kobazuletxo horretara? Etorri eta a ber ze hitzai zuen. Txoko politxa dakutu hemen ezert? Bai, oso gustora etortzen naiz txoko honetara, nire Kobazuloa, musikaren Kobazuloa edo. Zetan zabiz momentu honetan? Zuzenekoak prestatzen eta kantu berriak ere jorratzen, bai zertzen kantuak eta baita erasokin ere hor gabiltza. Laborategia martxan urtaz? Bai, momentuz, errueda zaila da mugitzen, baina mugimenduarekin. Mugimendu horretan gure dugu epate egin eta kantu bat gure dugu horregatik entzun, zein prestatu duzu? Pentsatu dut nire bigarrengo diskotik, Leiotik mundura diskotik, Maleta Prest kantua jotzea. Azerra? Asko maite du kantua eta hori pentsatu dut. Dutak izan ditut, egia zan, baina Maleta Prest. Edarto, guretako perfecto, baina kantuen hasi aurretik, bakitzuk ero jolasa zein dan,
Bai. Hau engutu nik zuri, bueno, hartu ingot lehenengo? Venga, hartu Hori da. ingot lehenengo. Egia, Bai, erazuna gainera zeona, Zeona. beitu. Eta hain moruan, hauxe, zuretzako izangoa. Goienaren pua, oso ondo. Gozatu, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, Nire lanak behate ditut, ez diot inori ezer zor, bakarrik bizitza hontan, nire alboan. Gauero ametxe egin duen, itale horri, dena berari, itale horri. Bizitakoak nahikoak izan ditu, akaso gehiegi, egunerokotasun honen esklabu bihurtu. Baino lehen nahi dut aldendu, aspaldi maleta prestu. Baino lehen nahi dut aldendu. Zipoza izan dut alboa, etxipenak izan dira askotan, euskarri izan den familia, ez du nahi mindu. Dagoeneko joateko prest nako, edo torriko denaren zain egun, bizitzan besterik ez du, eta honek loak ikendu. Baino lehen nahi dut aldendu, aspaldi maleta prestu. Baino lehen nahi dut aldendu, aspaldi maleta prestu. Aspaldi maleta prestu. Aspaldi maleta prestu.